hiru aktoreak lerro berean daudenean eta alboetakoak erdikoaren aurrez aurre, zaurre, kameraren kokaguneak hauesek dira. Eta lortutako planoak hauesek. Ikusten duzuen bezala, hirukotetik bikotera igaroko dugu. Lerro berean dauden hiru aktore filmatzeko beste modu bat ikusten ari gara. Kamera beste muturreko kokaguneetan jarri dugu. aktoreek ele bat osatzen dutenean, kamera ikusten ari zareten kokaguneetan jarriko dugu eta haietatik hartutako planoak hauesek dira. Irukoteak triangelu bat osatzen duenean, bi aukera ditugu eskena filmatzeko. batetik, aktore pibota koadroaren aldebanatan kokatuz, ondoren ikusiko ditugun kameraren kokaguneetatik hartutako taldeko planoetan. Eta bestetik, aktore pibota koadroaren erdian kokatuz, ondoren ikusiko ditugun kameraren kokaguneetatik hartutako taldeko planoetan. Ikusi dugun bezala, antzezpena hiru aktorek jokatzen dutenean, taldeko planoen bitartez filma dezakegu. Plano horietan, batzuetan hiru aktoreak agertuko dira, beste batzuetan soilik bi. Hona hemen eskena erraz bat. Taldeko planoak hartzeko, kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrietan kokatu dugu. Kameraren kokaguneek aktoreak era honetan hartzeko aukera eskaintzen digute. kameraren kokagune ezberdinetatik hartutako planoak nahastu ondoren, ohartuko zarete, iru eta lau kokaguneetatik hartutako planoetan ezer egiten ez duen aktorea baztertu egin dugula. Lau kokagune hauetatik hartutako planoak muntatzeko, orden hau jarraituko dugu. Bat, bi, bat, iru, lau, iru, lau, iru, bat. Ekintzaren ardatzaz mintzatu garenean, esan dugu ardatza aktoren buruak zeharkatzen dituen lerro bat dela. Baina hiru aktoreko talde batek eskena bat antzesten duenean, lerro hori aldatu egiten da aktoren protagonismoa aldatzen den neurri berean. Ikus dezagun adibide bat. Eskenaren hasieran, pantailaren goialdean dauden aktoreak dira, horiz eta berdez jantzitakoak alegia, antzezpenaren pisua jasaten dutenak. Ekintzaren ardatza beraz, eskemako lerro horizontala edo errara izango da. Baina alako batean, be aldean dagoen aktoreak, grises jantzitakoak alegia, haien elkarrizketan parte hartzea erabakitzen du. Non kokatuko dugu orain ekintzaren ardatza? Bada, ardatza eskemako goitik beherako lerroa izango da. Jarraian, era honetako eskena bat filmatzeko ditugun aukera ezberdinak aztertuko ditugu. Orain arte ikusitakoaren arabera, esan daiteke, hiru aktorez osatutako talde bat filmatzeko, euretako bat aldian-aldian baztertuz, kanpoaldeko angelu kontrajarrietan bi kokagune erabiltzea nahikoa dela. Ondoren ikusiko dugun adibidean antzeko zerbait egingo dugu. Baina kasu honetan bikoiztua. Ezen lehen dabizi aktoreetako bat baztertuko dugu eta ondoren beste bat. Beraz, kamera kanpoaldeko angelu kontrajarrietan lau tokitan jarriko dugu. Biko kagune ekintzaren ardatz bakoitzeko. Ikus dezagun adibidea pausoz pauso. Aktoreek triangelu edo iruki bat osatzen dute. Ekintzaren ardatza goitik behera ezarriko dugu, horiz jantzitako aktorea eta berdez jantzitakoa baitira planoaren aktore nagusiak. Kamera bat eta bi kokaguneetan jarriko dugu eta ardatzari jarraikiz taldea muntaila paraleloan ikusiko dugu. Grisez jantzitako aktoreak elkarrizketan parte hartzea erabakitzen duenean, horiz eta berdez jantzitakoek ari behatzen diote, eta ekintzaren ardatza, errara edo horizontala bilakatzen da. Egoeraren aldaketa hau bat kokagunetik filmatuko dugu. Ardatzaren norabidearen aldaketa medio, bat kokagunea, triangelu berriaren urruneko erpina bilakatzen da. Triangelu berria, lau, bat eta iru kokaguneak lotzen ditu. Lau eta iru kokaguneak angelu kontratjarriak dira eta berdez eta grisez jantzitako aktoreak hartzeko erabiliko ditugu. Horiz jantzitakoa hartu ahal izateko, bat kokagunera itzuli behar dugu. Lau kokagune hauetatik hartutako planoak muntatzeko, orden hau jarraituko dugu. Bat, B, bi, bat, iru, lau, iru, lau, bat, bi. Beste aukera bat da, kokagunea barrualdeko angelu kontraiarrian jartzea. Ikus dezagun. Hiru aktoreek triangelu edo iruki bat osatzen dute. Horiz eta berdez jantzitakoek hitz egiten dute. Beraz, ekintzaren ardatza horizontala da. Bat kokagunetik egoeraren planoa hartuko dugu eta lau kokagunetik berdez jantzitako aktorearen kontraekintza jasoko duen planoa. Grises jantzitako aktoreak horiz jantzitakoari erantzuten dionean, ekintzaren ardatza goitik beherakoa izango da. Orain bi eta iru kokaguneak medio ikusia al izango dugu eskenaren garapena. Eskenaren muntaketan orden honi jarraituko diogu. Bat, lau, bat, B Iru Lau B Iru Bat Lau B Iru Lau bat. bada modu bat hiru aktore filmatzeko ekintzaren ardatzaren aldaketa duen eskena batean soilik hiru kokagune erabiliz. Adibidea oso erraza da. Ikus dezagun. Eskena hasteko eskenaren aktore nagusia erdian kokatuko dugu. Gure adibidean grises jantzitakoa da. Hasieran berdez eta grises jantzitako aktoreek hitz egiten dute eta ekintzaren ardatza errara edo horizontala da. Kameraren kokaguneak angelu zuzenean daude. Eskenaren lehen zati honen muntaia beraz bat bi izango litzateke. Alako batean, berdez jantzitako aktoreak buelta ematen du horiz jantzitakoarekin hitz egiteko. Une horretan, ekintzaren ardatzak goitik behera egiten du. Berdez jantzitako aktorearen buelta bat kokagunetik hartuko dugu, eta muntatzean hiru kokagunetik hartutako planoak jarraituko lioke. Gainera, planotik planora zenbakien kontrastea egiten dugu. Eskena, onela montatuko genuke. Bat, bi, bat, iru, bat, bi, bat, iru, bat aktoreetako bat pivote gisa erabiliko bagenu, aurreko adibidearen aldagai bat lortuko genuke. Hiru aktoreek L bat osatzen dute. Kameraren bat kokagunetik hartutako planoan pivote gisa erabiliko dugun aktorea agertzen da. Guretzat grisez jantzitako aktorea izango da. Aktore honek bere begirada eta kokapena medio atentzioa norengan jarri behar dugun adieraziko digu bi eta iru kokaguneetatik falta diren beste bi aktoreak hartuko ditugu. Eskenaren muntaia, beraz, era honetan ordenatuko genuke. Bat, bi, bat, iru, bat, B. bat, iru, bat.